Kaixo, Javi Tejedor naiz, Iruñerriko AEKako taldeko kidea, eta beste ikasturte berri bat hasteagoaz, eta horren aritik Iruñerriko AEKak euskara ikasteko aukerak, abar, komentatzea dator. Momentu honetan, iraila osoan zehar, matrikulazio kanpaina ibiliko gara, beraz izena emateko garaian gaude. Eskolak urrian hasiko dira, urriaren 3an, hain zuzen ere, eta esan bezala, egun hauetan, ikasleak matrikula egin izateko tartea zabaltzen dugu, bai gure ikasleentzako, epea, baita kanpokoentzako. Beraz, iraila osoa, matrikulazioa bete-betean gara. Orain Berriozarko euskaltegian gaude. Orain non gaude? Orain, Auzalor euskaltegian gaude, Berriozarren. Hau da, Iruñerriko AEKak dituen zentroetako bat. Iruñerriko AEK hainbat tokitan ibiltzen da, hainbat tokitan eskaintzen ditu eskolak, eta hainbat tokitan ematen ditugu eskolak. Beste, Alde Zaharrean, Donibane, Donatan, esan bezala hemen Berriozarren, Arrotxapean, Aranguren, orotara 9 tokitan aritzen da Iruñerriko AEK, eta beste tokitan mugitzearen arrazoia zera da euskara ahalik eta hurbilen jartzea ikasi nahi duen horri, etxetik hurbil, hain zuzen ere, aurtengo kanpainaren leloa bidez hori da adierazi nahi duena, AEKak adierazi nahi duena. Leloa zu hemen zaude AEK ere bai, da aurtengoa, eta estiaren esan duan bezala, hori da irudikatu nahi duguna. Euskara hurbil duzu, AEK hurbil duzu, zu non zaude AEK handago, eta AEK hurbilduko da zuen tokitara, demanda dauen tokira hurbiltzeko ahalegina egiten dugu, eta hori da AEKaren betidaniko lan egiteko moldea, ez? Hau da, gu goaz, eta esan dudan bezala, hainbat ikasu edo hainbat euskaltegi dugun finkoetan, horretan mugitzen gara, eta urtetako lanak hor dago. Ikasleak ez du inongoa zertan izan. Alegia, Berriozarren logikoa den bezala, nor bere herriko dauzoko euskaltegira horbitzen da. Hala ere, esan beharra dago, euskaltegi guztietan eskaintza osoa ere ez dagoela. Tokien arabera jokatzen du. Zenbait tokitan gauza bat eskaintzen dugu, beste tokitan besteren bat. Horrek ez du kentzen, demagoen adibide bat jartzearren Berriozarko euskaltegian edo Alde Zaharreko euskaltegian eskaintza zehatz bat badago ere, ez dago itxia bestelako aukerak aztertzeko. Esan nahi dute, Berriozarren kasu. Eskaintza zehatza izanik ere, ikusko bagenu, matrikulazio datuak mahai gainean izanik, Berriozarren talde bat ateratzeko aukera dagoela, jakinaz genukela talde hori beste inora bidaliko eta bertan emango genieke eskola. Eta, hasierara bueltatuz, zu hor zaude, hemen zaude AEK ere bai. Eta, leloa baino gehiago da, praktikara eramaten dugun leloa da. Eta, eskaintza anitza, tokian tokikoa, baina beti ere
bideak edo aukerak itxiko. Ikasleen profila, eka helduen euskalduntzea aritzen duen erakundea da. Gutxieneko adina ekan ikasian izateko 16 urte dira, eta hortik gora. Ez da, ikasleen profila ez da 16 urte ez 20 adinean gora doa, esango duke urtekin gero eta gora do, eta anitza da gure ikasleria, eta interes desberdinekin etortzen dira euskaltegia. Gehien bat, esango duke, eta manilatzen ditugun datu hori begira, euskara ikasteko gogoz dator gure ikaslea. Hori da bere motivazio nagusia. Egia da ere, azken urteotan, bestelako interesengatik hurbiltzen zaigula jendea, alegia, ega edo zergatik bila, hainbat ikastaro zehatzak lantzeko, bestelako profilak ere badira. Hala ere, esango duke, motivaziorik datuena edo ikasteko arrazoi datuena zera da euskalduntze bera. Euskaldun sentitu, euskaraz egin ahal izateko helburua dute gure ikasleek. Nor berari dagokion maila da. Esan gabe doa, ez gaur egun dagoen mailak eta bat, bebal, eta bar, beraz, bakoitzaren beharretara egokitutako maila eta eskolak ematen ditugu. Beraz, bakoitza bere mailan dago, gertariteke inon, akaso ez da Iruñerriko kasua, baina bai herrietan gertatzen dela talde heterogeneoak izatea, ez dagoelako nahiko jenderik talde oso bat egiteko, eta kasu horietan ere, bestelako lanketa egiten da, baina hori ere lantzeko aukera izaten. Baina Iruñerrian ez da halakorik gertatzen normalean. Taldeak nahiko homogeneoak izaten dira, noski guztietan bezala ikasleen kapazitateak ikasteko gogoa eta ikasteko saiakera edo euskaraz egitekoa eta ezberdinak izaten dira. Baina, aldeak ez dira soberan nabarmenak, beraz, taldeak homogeneoak eta nor bere mailan dago. Eta eskaintza osoa egiten dugu, A batetik ega edo Z bat mailara, eta eskaintza zehatzei begira, esan bezala Z bat eta ega tituluak atera izateko edo azterketa prestatzeko ikastaro ditugu, baita aurten ere B2 titulua atera izateko ikastaro berezitua dugu. Esan nahi dut, B2 nolabait esateko arrunta dugu, euskalduntze prozesuarekin bat doana, bestea ere, jakina, prozesuarekin badoa, baina bereziki B2 azterketa gainditzeko prestakuntza da. Beraz, ez da hori bakarrik, hori ari gara, aurrez aurreko eskoletan, bestelako eskaintzak ere baditugu, autoikaskuntza, azken urtetan hazkunde txiki nabarmentxoa izan duena. Hau da, honek ikasleari aukera ematen dio bere kabuz eta bere etxeko lana eginaz ikasteko, tutore baten babespean, beraz halako kasutan, edo halako aukerak izaten dira, edo jendeak aukeratzen ditu, kaso aurrez aurreko eskoletara etortzeko aukerarik ez du, bere lanagatik, bere ikasketagatik, edo bere bizitza beragatik, ikasteko beste bide bada eta beste aukera bat.
aukera gaipatuz, gaur ikaskuntza esan dut, online ikastaroak ere zer ematen ditugu, ikaskuntzaren kasuan bezala bestelako aukerarik ez duen jendearentzat. Eta orokorrean eskaintza zabala, ezberdinak, ikasteko molde diferenteak, eta denok aukera izan dezaten ikasteko. Modu batean, bestean, toki batean edo bestean, AEK bermatu nahi duena da euskara ikasteko gogo hori erantzungo dugu, gogo hori bete dadin. Uste dute urtetako, eta oraingo mamuak, esateko, usatu behar. Sobera datua dago euskara ikastea zaila da. Nik ez da beste hizkuntzak nolakoa izanen diren ikasteko, baina zaitasuna, nola esan, erlatiboa da. Ez da egiten, eta nire esperientzia propioekin kasi nuen, baina urte asko, zaila, motivazioa, gogoa, sartzen dituzu orduak, euskara erabiltzen duzu, negoziozu erabiltzen, hainbat faktore eragiten dute euskara prozesua. Zaila da, ez da egin. Bizitza horretan, gauza asko dira, erraza zaila, bakoitzentzat zaila izanen da, beste batentzat ez. Orokorrean, eta gure metodologia kontuan hartuta, gure metodologia komunikatiboa da. Zaila, beste gauza bat ikastea. Eta, zera, hitza batzu daude, zailago edo ikas prozesua azkarrago dutela hori izateko. Baina, ni ez da egite, AEK-ak orain dela urte asko, matrikulazio kanpaina batean, oraingo garaietan bezala, erabili zuen lelo bat. Eta ni askotan ekartzen dut gogora, halako gauzak ikasle planteatzen dituztenean, zaila, euskara erderaz zen leloa, euskara no se estudia, se AEK aprende. Honek izan iradoki nahi dut. Gure metodologia horretan agontzen. Eta gure hori metodologia baita AEK-ak ahalegin handia egiten du eskolaz kanpoko jarduerak. Horrek indartu eta azkartu egiten duelako ikasprozesua. Beraz, gu ikasturtean zehar, gure hemen hor-han eta ostiral praktikoa proiektuen gainean aritzen gara, hain zuzen ere, gure ikaslei, esan bezala, eskolaz kanpoko jarduerak eta egunerokoan praktikan jartzeko aukera ematen dugu. Tartean izan daiteke, beste, asteburuko barretegiak, tailerrak, hitzaldi, mainguru, afari, poteo, mintzodromo eta abar luze banitzateke. Beraz, eta hasierakora bueltatuz. Euskara zaila da, zaila zaitez. Probatu. Eta ikusiko dugu, askotan entzun dugun hori euskara zaila da, euskara zaila da. Ez da egia. Ez da egi borobila, behintzat. Saiatu eta probatu. Hori da, AEK-atik bidaltzen dut mezua. Saiatu. Alemana zaila da, ez dakit. Txinera zaila da, ez dakit. Euskara zaila da. Bakoitza probatuta gero esango du, pontxo, bada. Nik esan nuke, ateako dela kontrakoa esaten. Esan bezala, euneko eunean ezin daitzegin kontu hauetan ez bestera kontan. Norbere neurrian aurrera egiten du, lehen zan, baldintza batzu daude ere aurrera, o ez hain azkar aurreratzeko, esan bezala, zenbat lan egiten duzun, asistentzia bera ere, zenbat momentu probesten dituzun euskaraz egin ahal izateko, gero inguru euskalduna duzun ez duzun, baldintza asko dago eta pertsona bakoitza mundu bat da eta inguru bat du, ez? Orduan,
baina jakina, urtetik urtera aurrera egiten du. Eta askotan ez da egiten. Eta zenbat aurreratuko dut, eta gero, euskaltegian hasi den pertsona bat, ez? Eta dibide baina. Simplea bada ere uste oso lurgarri izan dut. Gu, asteburuko barnetegi bat egiten dugu, otsaila martxoan. Eta hor, egoten dira urrian hasitako ikasleak. Eta beraiek esate dute, jakina, asteburu oso bat euskaraz ematea, baita estresantea ere izan daiteke. Baina ezker honek. Eta ikasle beraiek esate dute. Nuen pentsatzen hain kapaza nintzenik, indioen modura batzuetan. Hori onartu beharra dago, jakina. Baina gure helburua komunikazioa izanik, zuzentasuna, ez egin horrelago, zuzentasunaz. Baina gu bultzatu nahi duguna da, esatea, beira, kapaza zara ekoizteko, kapaza zara komunikatzeko, eta kapaza zara zure neurrian euskaraz egiteko. Eta aldi berean ikusi dute, errealitatean, ez da eskola, ez kalean, tabernan, kontxo, aurrera egiten dutela. Zan bezala, bakoitza egingo du azkar batean, ez? Eta beste bat motelago. Baina, gure ahalegina horra bideratua dago. Gure metodologia horra bideratua dago. Gure eskaintza horra bideratua dago. Jakina, ikasten da. Eta bakoitzak probatu, ikusi, eta ikusiko nola ikas daiteke eta nola lanak eta ahalegin hori, eskertu beharreko ahalegin hori, ikaslei eskertu behar zaie egiten duten ahalegina, nola konpensatu edo nola balio bat izanen duen egindako ahalegin. Gu, noski, zuzentasuna lantzen dugu, jakina. Eta zera ikasprozesuan, ikasprozesuan aurreragin neurrian, egiten duten neurrian, aurreragin ala, zorratzagoa gara. Baina uste dugu, eta ni adibide berri hartuko dut, urrian hasitako ikasle horre ikasle bati zuzentasuna eskatuz, eta nire sobera grafikoa izan naiz, baina uste oso ongi adierazten duela. Ni poteo batean baldin banago, edo eskolatan, eta ikasle bat erratzen da, ez du ongi esan, baina nire etein gabe, izituko banu, ez da zuzena, ez dago ongi, zuzendu, beste modu batera esan da. Uste dugu hor ere komunikazioa, mozteaz gain, ez dela lagungarria. Ez dela lagungarria, hau da, eta nire esperientziatik, nik euskaltegi batean ikasi duen, eta niri eta ondoko ikasiak, zuzenketa bai baina utzi egiten, egin dezagun, zuzentasuna, etorriko da, akaso eskola berean, zure diskursoa bukatuta gero, repasiko egingo dugu, akatz, eta hori konpartitzen dugu, gainontzekoak ere, baina gu lehentasun osoa ematen dugu komunikatzea. Eta jarriko dut, akaso batzutan, hau eztabaida izan dut, hainbat tokita eta hainbat jendeak. Ni ikasle, urrian hasitako ikasle bat, bigarren astean, hirugarren astean, esango balit, eta atzo joan nuen. Eta ni askotan egin dut. Eskolatan akaso esango joan. Bukatuta gero, kalean adibidez, poteoan ari bagara klasea eta gero, ni askotan ez du zuzentzen. Zer lehen etxi behar du zuzentasun esaten duen hori, ala, hitz egin, eta hori da, denbora gutxi da mana, jakina, bi batean dagoen ikasle bati, ez da nioke utziko, kakotzen artean, alakoan jasartzeak egiten. Baina, jakin behar dugu, malgutasunez jokatzen, zuzentasuna eta dena batera doa, baina malgutasuna behar dugula, eta ez irakasleok, euskaldunok ere, euskal ikasten ari den ikasle batekin aritzen bada hizketan, ni hemendik gomendio emango nioke.
utzi oso egiten. Ni beti esaten dut, akaso zuera, leloak erabiltzen ditut gauza batzuetarako, ez? Euskarariko okerrena erabiltzen ez dena. Eta nik uste dut honek adierazten duela gure filosofia ere, Euskara ikasteko prozesua. Egin dezagun. Bai, orain Euskaraldia adibidezat hartuko bagenu. Ja ez da Euskara ez zuzenean, egitea, erdaraz egitea. Bai, bueno, horrek niri aukera ematen niri Euskaraz egin nahi izan dezala. Bai, batzutan Euskaraz, batzutan erderaz, ongetorria, zure ulertzea. Zara kapaz ekoizteko, ados, onartzen dugu, eta beraz, malgutasun hori eskatuko nuke ikasprozesuan dauden ikasleki, utzi diezaiegun egiten. Eta gero, konfiantza mailak ere markatuko du kuadrillan edo, hanka sartu zu galanta, Baina, eta modu dizten ditu eta paregarri batean izan daiteke, inori parri gabe jarri. Baina uste dut hori oso importantea dela, eta ni mezu hau eldadin nahiko duke izan. Kuadrilla euskaldunetan, euskaraz dakien jendea, kuadrilla mistoak nolabait ez euskaldun erraldu, ikasten duen horri lagundu. Lagundu egiten. Lagundu ez uzentzen hau gaizki hau, ez. Utzi oso egiten, eta gero zolkua eman, kontxo, esan duzu honela, mira, bestela esan beharko zenuke. Bueno, hori bakoitzak jakingo du, baina uste dut oso importante da, mezu hori zabaltzea. Zuzentasuna, etorriko da. Lehenko pausoak eman ditzagun, oiturak dezagun euskaraz egiteko, eta gero etorriko dira, zuzentasuna. Beti ere, eta hasiera batetik, alde batera utzi gabe. Zergatik da euskara garrantzitsua ikastea? Nire gotabin nire motivazioa, nire kasuan izan zen euskaldun izan nahi noreko. Eta lehen esan duen bezala, gure ikasle gehien nahia eta goa hori da, euskaldun izan nahi. Komunitate bateko parte sentitzen nahi dako, eta nire Euskal Herri euskaldun batean sinesten dudalako. Eta AEK Euskal Herri euskaldun batean sinesten du, eta hori gerta dadin lan egiten duelako, duela 40 urtetik gora, edo 40 urtetik buru, horretan gabiltza lanean. Hortan sinesten dugu, no? Gure hizkuntza da, Euskal Herri hizkuntza euskara da, ikasi beharra dago, eta hori da, gero nork bere motiboak izango ditu. Praktikoak, sentimentalak, dena nagakoa. Baina zergatik ikasi nahi dugu, zergatik ikasi behar dugu, ni jendea izan niko. Ikasi, zure motivazioa zu jakinen duzu. Lehenengo eta behin, euskaldunak izateko, zure inguruko euskaldunek euskaraz egiteko posibilitatea emateko, zu zeuk euskaraz egiteko, Euskal Herria euskaldun egin dezagun. Eta gero beste batuen motivazio praktikoa egin duzu, akaso bide berriak ireki ditezke la munduan, bide berriak ireki ditezke beste kultura bat ezagutzeko, euskara ez da soilik hizkuntza bat, horren atzean dagoen mundu bat da. Eta hori da jende asko, eta veterano samarra nahi zadekan, ikasle askoren gani jaso duena. Euskara ikasi dute eta hasierako motivazioa zegoen. Eta ikusi dute horren atzean mundu bat dagoela. Eta askotan esaten da, kontxo, bertsolariak lertu ditut. Eta hori da, ikasle batentzat segurako lorpena. Eta, anekdota da, bertsolariena, kultura orokorraz zein bera ez? Baina, detaile hori askotan, kontxo, ez dut dena ulertzen bertsolariari, baina ideia rapatu diot, eta ze poza. Eta, prozesu hortatik pasa garenok, bakigu ze pozak hartzen ditugu, halakoak gertatzen zaizkigunean. Edo, garai batean euskaldun batek hitz egin zenuen eta nekez ulertu eta denbora pasata. Ikuste duzu, kapaza zaila ulertzeko, ekoizteko. Orduan,
abentura. Horrez gain, euskara hizkuntza da, zure kasuan euskara eta Euskal Herria euskalduntzeko nork bere alea jartzeaz gain eta mundu bat zabaltzeaz gain euskaltegian dagoen giroa, euskaltegia egiten dien lagunak, euskaltegia egiten den aekako familia hori, gu horretarako lan egiten du, giro hori egon dadin euskaltegietan, jendea gustora sentidari, eta hori da, motiboak zerrenda luzean egiteke. Gero bakoitzak jakingo du zer den berea, baina gu hori guztia eskaintzen edo hori guztia aurrera eramaten saiatzen gara. Esan duen hori guztia, mundu berri bat zabalduko zaizu. Etorri euskara ikastea, hurbildu euskarara eta esperientzia polita izateaz gain, irabazi baino ez duzu egin. Bueno, azken urtetako joerari begira, azken urtetan etenaldi baten ondoren, hazkunde pixka bat etorri da, iazko datuei begira, horren gutxi Nafarro Gobernuak ateratako datuen gainean, iaz aurrek urteari begira, urtearekiko, uste dut 7 igo direla matrikulazioak, beraz datu horri begira eta gaur egun baldintza politikoak esango duke eta gobernuaren aldetik ere beka sistema eratu izana, galetan dagoena eta baldintza horiek, joera baldintza horiek eta konjuntura hau ikusita baikortasunez ikusten du kurtsoa, ikasturtea, hazkundea eman daitekela eta akaso urteroko kontuak izaten dira, baina lehenengo astean, astelenean bertan, oraindik ere kartela kalean ez zirelarik, jendea dagoeneko euskaltegitea hurbiltzen hasi da. Seinale ona, eta hori da espero duguna, eta horretarako lan egingo dugu, eta egingo dugu matrikulazio kanpaina potente bat, eta eskaintza, hau da, hazkundea mandadin, eta batzutan, ikasle guztiek ez dutela tokirik edo bere nahia betetzeko aukerarik, ez? Baina, baikotasunez ikusten du ikasturtea, hala den, baina, segin ezagun hazkunde joera honetan, gero emaitzek esango dute, baina ikusten da, liruan ikusten da urte polita, ikasturte polita izan daitekela hain horretatik. Interesatuek ze data hartu behar dute kontutan hori ikasturte berrirako? Lehenengo eta behin, iraia osoa matrikulazio kanpaina mugituko gara eta matrikula egiteko garaia da, bai, hau entzuten duenari izango nioke, hau da, euskaldun horri bere inguruan eragiteko, kanpaina polita da ere, nor bere inguruan eragitea, hau da, kuadrilla etxeko lankide horri euskarara hurbildu ez dena, edo animatzea eta motibatzea euskara ikasteko. Orduan, hoize iraian indarrak horri behar ditu. Matrikulazio kanpainan ez bakarrik aekarena. Norberarena ere. Hau da, zenbat eta euskal gehiago, orduan eta hobeki egongo da euskara, ezta? Beraz, hori, norbere alea jartzen. Orduan, esan bezala, iraia, beste bat zera, urriaren 3 eskolen hasiera. Bitartean, iraian, agendatan ere apuntatzeko data pare bat ere badugu, alegia gure ikasleen festa, azken urteotan egin dugun ikasleen festa, toki ezberdinetan egin duguna. Aurten irailaren 20 izanen da katakrak aretoa, katakrakek. Ikasleen besta da, baina ez itxia, edo anar ongietorria da. Eta ikasleen besta esaten dugunean, ez dugu esaten aekako ikasleen besta.
ikasle. Beraz, nahi duen oro hurbil dadin. Hor izango da aukera antolatuko dugu mintzodromoan parte hartzeko, eta beraz, euskara aritu alizateko aukera, jende berria eta ezagutzeko aukera, eta gero bestelako sorpresak edo zereginak ere izanen ditugu. Eta gero ere beste data bat esanguratsua eta zabaldu beharrekoa, den neurrian, irailaren 18an, ordu bat doan izeneko ekimena eramango dugu horrean. Alegia, eskola ordu bat emango dugu, doan, A1 eta A2 mailatan. Hala, hasi berriak, edo hasiko lirateke noientzat, eta hasi berriak edo maila basoa duten noientzat. Zera euskaltegi batzuetan eskainiko dugu, Burlatan, Donibanen, Irunezarren, Berriozarren, goizez eta arratsaldez, toki bakoitza badu bere eskaintza, dagoeneko zabatzen hasi garena, eta animatzea, hau da, mamuak usatzeko aukera polita da, alegia, euskara zaila da, lehenko galderari, lehenko komentario bueltatuz, ez? Hor ikusiko duzu, ordu bat, bada ere, temperatura hartzeko aukera bat izan da. Hautsa, eta ikusiko du ara joango denak, ordu bat gero, kapaza izanen dela, txikiena bere burua pesteko. Eta hori da, ikusteko ze dinamika, nola egiten dugun nahi. Gure eskola nolako diren barrutik ezagutu, bertatik bertara ikusi. Eta animatzen dut jendea, gurera etor dadin, ikus dezan, eta probatu. Probatu. Esaten den hori guztia, baduzu probatzeko aukera. Eta klasen dinamika nolakoa den, eta bar, ezagutzeko parada polita izan. Esan bezala, hori izango da irailaren 18an, goize eta arratsaldez, tokian tokiko eskaintzen arabera, eta zerean, irailaren 20an, Katakraken egingo du ikasleen festa. Hori dira, hilabete honetan, datak kontuan hartzeko. Lehenko eta behin edozein euskaltegitara hurbildu ezkero, gusto handiz, hartatuko dugu jendea, behar den informazio guztia eta ditugun aukera guztiak bai gainean jarriko dizkiogu, informazioa emango diogu, bestalde AEK-aren webgunean, aek.eus webgunean, Euskal Herriko zentro guztietako, Nafarroakoa, Iruñerriko zentro guztietako informazioa izan dugu, edo gurekin kontaktatzeko aukera, Iruñerriko AEK-aren ere, AEK bidean, edo euskaltegietako edozein AEK-aren web horrira joezkero, hor aurkituko duzu, eskaintza, tokian tokikoa, hor bidean badira gurekin, eta euskaltegiak irekita daude dagoeneko, eta esan bezala, non gauden, edo nor ongietorria izango da, eta alik eta hobekien informatuko dugu, eta aukerak eman, eta hori guztia, orduan, zain daude. Ikasturtea zaitu gara, euskaltegiak eta bar, hori gogoraztea, ikasturte honetan korrika izanen dela, beste korrika bat, eta, hori ja, hilabete batzutara zabalduko dugu da, korrika, nondik nora, lelo eta kantza eta hori guztia, eta, hemendik animatzea, lehenengo eta behin, euskara ikastera, ez dakien ari. Euskara ikastera, euskaldun horiek, euskaldunak garenok, euskara erabiltzera, erabildezagun, horretarako da euskara, erabildezagun, kuadriatan, etxean, lanean eta barretan, eta urtero edo bi urtean behin egiten dugun bezala, korrika berri bat, eta ea aurten, inoiz baino jende gehiago biltzen dugun euskaltegitan, eta inoiz egin den korrikarik handiena
egiten dugu. Beraz, AEK bitartekoak jarriko ditu, hori ala izan dadin, eta katzeko AEK zure doan dago. Urbildu zaitez, bizi euskal ikasleen esperientzia, probatu, ikusi eta ikasi. Ongietorriak izango dira etorri nahi duten guzti.